Euskara berria, aurten argitaratu dian liburu ezberdinak eta euskarazkoa. Honela, garoan presente izango ditugu adibidez, Gerardo Markurete egongo da, denbora eta bere lehiko izaneko liburuakin. Beste alde batetik ere, nola ez, Arauztarrak bertan autu berri ditugu, orduan Xabier eta Martine Bitxeberriare bertan izango ditugu. Aritz Gorrotxaten dire, bertan edukiko dugu Kotarra Utsa zera nolarekin. Mikel Laion ere ez egin tiro ambulantzia izeneko nobelarekin ere bertan edukiko dugu, eta bueno, ez dugu dan aurreatu nahi, jakin pare bat egun izango dira, aurkezpenez beteta, larun bata egun guztion zehar, eta igande goizen ere aukera egongo da, bertan aurkezpenetara etorri, eta bueno, idazleakin tertulion jardun, galderak egin, eta arro pixkatea hartu dira. Hori da, izan ere azoka ere, lan batean ez ezik, igande goizian ere izango da. Eta orduan, girua egongo da, bi egunetan. Eta garoan egingo dugu baita ere, aldez aurretikan pixkat aperitiza edo... Halako aperitibo bat egongo da, maiatzaren 14ean, eta Bernardo Atxaga edukiko dugu bertan, halako literaturia, halako sarreratxo aperitibo moduko bat emanaz. Guretzako privilegio gutxi bat ez da, Bernardo garoan edukitzea literaturia esker, aurkezpen bat egiten. Atzo bertan ere pentsatzen hori nintzango, nire junitzen, ondara 4-5 urte Zamoraraino Bernardo Atxagaren tertuli bat aitzea. Kasualidadez, antolatzaileak zian, Zarautzen uda pila bat pasada bizitun poeta handi bat, Claudio Rodríguez, bere fundazioak antolatu zuen, eta han ere Zarautzu aipatu zuen, beraz, ze joku polita Bernardo bertan aurkitzea eta literaturia jalako aperitibutxo bat ematen. Nik uste guztan modala gaina Jose Luis Padrón izan dugu bide lagun eta...